23 ikasturtean zehar, 10 ingenieritza gradu, 9 unibertsitate master eta doktoretza programa bat eskaini genituen Eskola Politeknikoan. Horietako 16ek aipamen duala izateko aukera eskaintzen dute, eta 5ek eurei zigilua dute, Europar mailako hezkuntza kalitate ziurtagiri gorenena. Guztira, 2432 ikasle aritu ziren ikasketa hauek egiten, aurreko ikasturtean baino 3% gehiago. Aurreko urteetan egindako lanaren emaitza gisa, 2022ko irailean 3 titulazio berri ipini genituen martxan. Aipatzekoa da titulazio bakoitza kampus batean kokatzen dela, Bilbon, Galarretan eta Arrasaten. EITE Manufacturing partzuergoarekin dugun elkarlanaren harira, robotika eta kontrol sistema masterreko 5 ikaslek diploma bikoitza eskuratu zuten. TÜBingen Unibertsitate Austriarrean egin dute masterraren 2. zatia, eta gaur egun promozio gehiago martxan baditugu ere, lehenengo promozioak eskuratu du jadanik diploma bikoitza. Pertsonalizazio proiektuan ere lanean jarraitu genuen. Berrikuntza honen helburua da ingenieritzako ikasleek beraien intereseko gaiak ibilbide akademikoarekin lerrokatu ahal izatea. Horregatik, 22-23 ikasturtean, 2. mailako hautazko ikasgai berriak ipini ziren martxan, eta 23-24an bere osotasunean ezarriko da. Pertsonalizazioaren gaiarekin jarraituz, orain arteko feedback ereduaren eboluzioa den, ikasleen tutoretza eta jarraipenaren ereduaren lehen bertsioa landu eta ezarri genuen. Ikasturte bukaeran, pilotu proba honen balorazioa egin zen, eta jasotako ekarpen eta hobekuntzak 23-24 ikasturtean aplikatuko dira. Metodologia aktiboak sendotzean helburuarekin bat eginez, aipatzekoa da hainbat irakasle taldek titulazio ezberdinetan aplikatu dituzten hobekuntzak. Field Learning eta erronketan oinarritutako metodologia izan ziren aplikatu ziren berrikuntzak, eta titulazio bakoitzak integrazio maila desberdina izan zuen. Koordinatzaile pedagogikoaren rolaren definizioarekin ere lanean aritu ginen, eta emaitza bezala, berrikuntzako talde bat martxan jartzea eta antolaketa ereduan txertatzea adostu genuen. Hezkuntza dualari dagokionean, 427 ikaslek partekatu zituzten ingeniaritza ikasketak lanarekin. Grado eta master bukaerako lanaren kasuan, enpresetatik jasotako eskaera kopurua gorakada handia izan zuen eta gure ikasle kopurua nabarmen gainditu zuen. Aipatzekoa da baita ere, 124 pertsonek egin zutela ikasketa amaierako proiektua atzerrian. Enpresetako tutorei zuzendutako formakuntzak ere aurrera eraman genituen. Izan ere, enpresen aldetik, ikasleen perfilera egokitutako kalitatezko dual eskaintzak lantzen jarraitu nahi dugu. Nazioarteko harremanen arloan, 200 ikasle aukeratu ziren gradu edota masterraren azken etapa atzerrian egiteko. Mugikortasun programa hauek modalitate ezberdinetan gauzatu zirelarik. Estatuko zein atzerriko 56 ikasle etorri ziren gure kanpusetara beraien ikasketen zati bat egitera, eta 2 irakasle etorri ziren Staff Mobility for Teaching programaren barnean. Nizugu mugituz 15 aldietan lan egiten jarraitu genuen, ikasle zein irakasleentzako informazio, sentsibilizazio eta orientazio ekimenen bitartez. Oraingoan ere, 3 gai nagusi landu zirelarik. Ikaslea kooperatibigintzara gerturatzeko helburuarekin, alerekin elkarlanean jarraitu genuen. Masterreko ikaslei zuzenduriko saioak antolatu genituen alde batetik, oso feedback positiboa jasuztenak, eta ikasle ordezkariei zuzendutako saioak bestetik. Baina aitortu beharra dago, azken hauen kasuan, zailtasunak topatzen ditugula gaia helerasteako orduan. Horregatik, hobekuntza aukerak identifikatu dira, hurrengo ikasturtean aplikatu ahal izateko. Garapen iraunkorreko helburuen inguruan ikasleen kontzientziazioa lantzen ere jarraitu genuen, bai arlo akademikoan baita profesionalean ere. Irakaslei zuzendutako online formakuntza bat ere eskaini zen UNESCO etxearekin elkarlanean. Ikastaroa honen 2 edizio eraman ziren aurrera 33 pertsonaren parte hartzearekin. Doktoretza programari dagokionean, 21 tesi defendatu ziren. Horietako 12 cum laude aipamena lortu zuten, eta beste 10ek nazioarteko doktoretzaren aipamena. Dozentia programaren bitartez, irakasleen ebaluaketarekin jarraitu genuen, eta 11 ebaluazio positibo jaso genituen. Honen bestez, 154 dira ebaluaketa positiboa jaso duten eskolako irakasleak. Gazteen artean, STEAM bokazioa sustatzen ere indartsu aritu ginen lanean. Mondragon STEAMja proiektuaren baitan ekintza asko antolatu genituen, parte hartze handiarekin gainera. Zientziaren astea, neska eta emakumeen nazioarteko eguna, STEM-sare iniziatiba, Inspiring Women saioak, First Lego League, eta beste hainbat ekimen antolatu genituen eta antolatzen jarraituko dugu, erronka handia baitugu arlo honetan. Bukatzeko, eta eskolan eskaintzen dugun hezkuntzaren kalitatearen adibide gisa, azpimarratu nahi nuke, Lanbidek 2022ko abenduan publikatu zuen txostenaren arabera gure ikasle hoien laneratze tasa 96%koa dela graduetan eta 100% masterretan. Bide honean lan egin dugunaren seinale da hau, gure ikasleen garapen pertsonal zein profesionalean eragin dugu, beraiek halaber gizartean eragin dezaten. Beraz, datorren urtean ere segi dezagun horrela lanean.